gurekin, Maria Metira Arrangoitia, egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo. Bueno, ez dakit Kataluniakoaz ikasi beharko duen, ikasi beti ikasten da. Egunero aigia zerbait ikasten Kataluniarekin. Dudarik gabe. Baina, bueno, atzo ezadakoak, hementxe Costa, Ricardo Costa ipatu dugu, Felipe Seigarrena Davosen zegoen bitartean, Ricardo Costa Auzitegi Nazionalean esaten, Partido Popularrak diru beltzak erabili zituela finantzatzeko, eta ikusi dugu, Mariano Rajoy esanez, berak etzekila ezer, ez ziotara ezer esan, eta berak etzekila ezer oroar. Ez da ezer gertatzen, eta zu parlamentuan zaude, kongresuan zaude. Ni uste dut inor gutxik sinisten duela honezkero, hainbeste lagun egon daitezkenik Alderdi Popularrean ustelkerian zipristinduak modu batera edo bestera, eta alderdiko agintari nagusiek esatea etzekitela ezer, eta hori ez du inork sinisten. Kongresuan aspaldian esan zaio askotan hori Mariano Rajoyri, sistemikoa dela, Alderdi Popularrean erroan sartuta dagoela, bera dela alderdi hori dela Europan ustelkerian sartuen dagoenetako bat, eta hori sinistezina dela. Baina ikusi duzu Felipe Seigarrenarentzat Katalunia bai da kezka, baina korrupzioa ez da kezka. Eta justu ere, atzo Kostak esan dakoetatik, beste jardurarik edo antzematen duzu izango denik kongresuan, izango da beste erantzukizun eskaririk edo argitzapen eskaririk? Hori ziur eta bat baino gehiago saiatuko da noski Rajoy atakasturen batean jartzen eta argibideak eskatzen, baina kuriosoa da Kostak adierazpen hauek egitea ondorio penalik izango ez duen garaian, ezta? Eta orain arte isilik egon izana, ez? Horrek ere zerbait uste dut adierazten duela. Berak badaki Kamsen kontra orain horregatik joaterik ez dagoela, ala esan delako, nire naiz jurista, baina bestela hemen mailan bada hori argitu dezakeenik, baina hori horrela den momentuan egin du, ez? Eta orain artean iskutuan mantendu du, ez? Nik uste dut horrek erakusten duela zenbateraino dagoen Alderdi Popularrean gai hau errotua, eta zenbateraino komeni denean, eta bakoitzak bere burua hobeto uzteko nola argitzen dituen gauzak, ez? Eta ez argibideak eman behar diren garaian, eta benetan sinesgarria izan dadin ustelkeria gutxi batzuen gauza dela eta ez alderdiarena. Bueno, esan sinesgaitzik gertatzen da, ez da horrelakoak entzun da, ez mugitzea, ez da? Batez ere ez mugitzea, badirudi estatu honetan edo Espainian horrelakoak entzun eta gauzak are gehiago finkatzen direla. Bai, badirudi amortizatua daukaten kontua dela eta ez diela fakturarik pasatzen. Hori dirudi, horrela daude gauzak, larria zalantzarik gabe bada, izan bada. Ustelkeria hain errotu egotea eta sistemaren baitan hain erreza izatea, ustelkerira joa izatea eta gainera denbora luzean hori estalia izatea. Hori bera da larria, nire ustez. Aurreko egunotan Euskal Herria Bilduren aldetik ikusi dugun ekimena, Euskal Herria Biltzarrera eraman dena gainera, nolait eskaria egin dadin eta Espainiako gobernuari eskaria egiteko, bi hilabeteren buruan okrezpanago hori litzake Euskal Herria Bilduren nahia, Espainiako gobernuak eskumenei buruzko guztiak argitu, eta gainera eskumen horiek martxan jarri edo eskuz aldatzea edo. Ezagit, eskaria egin duzue, ezagit zemateraino itxaropenik baduzuen hori beteko denik ere. Bueno, Espainiaren aldetik Euskal Herritarron hitza errespetatuko den usterik ez daukagu. Eta horregaitik hain justu ere uste dugu badela momentua hemen erabakiko dena errespetatuko baldin bada, hemendik ere horren aldeko apostua egitea gehiengoz legebiltzarrean nolabait ere ikusten ari garelako Kataluniako egoerarekin da Euskal Herriarekin ere azken urte luzetan ez dagoela berdinetik berdinerako harreman posiblerik gobernu espainolarekin, ez dela posible, gainera garai hauetan rezentralizaziorako eta involuziorako joera nabarmen bat ikusten da Espainiaren aldetik, eta nekez egin daiteke estatus politiko berriaren inguruko eztabaida bat bermeekin, espaldin bada erabakiko dena errespetatuko. Eta horregaitik hain justu ere guk uste dugu hain garrantzitsua dela erabakitze eskubidea oinarri izatea, herritarrok erabakiko dugun hori errespetatzea baino demokratikoagorik ez dagoelako, eta horregatik uste dugu hori bermeekin egin dadin eta betorik egin dadin, erabakitze eskubideaz gainera, orain dela 39 urte erabakitzen ura, eta lege organikoa dena, eta hainbeste legea otan hartzen duten haiek legea bete behar dela gora eta bera, behingoz hori bete dezatela, ez? Eztabaida ez baita zer dan lehentasuna, hau da, daukaguna errespetatzea edo herri bezala urratsak egitea. Eztabaida da, ea herri honek baduen, eta hartu ditzakeen erabakiak errespetatzeko modurik badaukan, edo hori lortu dezaketan. Nik uste dut eztabaida hor dagoela, benetan estatus berriari buruzko eztabaida, berriro diot, bermekin egingo bada, betorik gabe egingo bada, eta norabait iritsiko bada. Ze ezpada horrela, edo zer erabakitzen dugula ere, Madrilek nahi duen hori egingo behar badugu, azkenean herri honek
eta hola esaten genuen gure ekimen aurkeztu genuena, nolabait ere makurtua bukatu beharko du, ez? Eta uste dugu herritarrok gehiengoz erabakitzen dugun hori mandatu izan beharko lukela guztiontzat, eta hori bermatuko duen bidea dela estatus berriaren eztabaidan egin behar dena. Maialen Iriartek onera defenditzen zuen proposamena. Duela 39 urte hitzartutakoa Madrilek behingoz bete dezala exigitzen guztion ardura dela iruditzen zaigu eta ez Jaurlaritzarena bakarrik. Estatutua betetzea lege organiko bat den heinean obligazioa da, baina gutxieneko bermea ere bai estatus politiko berria eztabaidatu eta adostu ahal izateko. Era berean, bate pentsa dezake, zertan ari da Euskal Herria Bildu orain horrelako defentsa sutsua egiten Gernikako estatutuarekin, behier ez baduzue benetan asko sinistu estatutu horretan. Gehiago esango nuke, nik uste dut 39 urte hauetan estatutua ez garatu izanak arrazoia eman digula. Agortua dagoen eskema bada, herri honi burujabetzaren bidean eta bere burua gobernatzeko bidean aukerarik ematen ez dion formula bada, dagoeneko gainditu behartzena, baina guretzat gu beti esan dugu, ez da hori gure helburua, baina bai izan daiteke abia puntua. Gu burujabetza osoa dugu helburu, eta burujabetza osoa lortzeko bidean, egun daukagun burujabetza mugatu horri ez diogu guko egiten. Batzuentzat helburua dena, guretzat abia puntua da, beste eszenario batetara joateko. Eta hori betetzea, elitzateke abia puntu txarra izango. Baina berriro diot, ez da gure helmuga, hor dago aldea. Eta 39 urte hauek berriro diot demostratu dutena da, hain justu ere guk esaten genuen hori, batetik Espainiaren menpe uzten gintuela sortzen ari zen egoerak, 78an sortu zen erregimenak, herri honek ez zuela erabakitzeko eskubiderik izango, hain justu ere hori ukatzeko sortu zela 78ko erregimena, eta 39 urte hauetan lege bat bakarrik garatu izana apur batzuk gobernu batek beharra izan duenean paktuetarako, eta ez bestela, erakusten du zenbateraino den menpeko gure egoera, eta zenbateraino herri bezala etorkizuna izango baldin badugu, burujabetza zabalagoa behar dugun. Baina horretarako pres gaude abia puntu bezala hori hartzeko. Kontua da beste batzuk, helmugatzat hartzen dutela, eta uste dutela ez dugula burujabetza edo eskubide gehiagotarako biderik urratu behar, edo ez dugula, hortan geratu behar dugula. Eta guk diogu ez. Katalunia irakaspide edo bihurtu dela, dio Felipe Seigarrenak, eta Kataluniatik gauzazko ikasi liteke. Bat beste eta bat garrantzitsua guretzako, alde bakarreko ekimena edo aldebikotasunean aritu beharra, hor zer ikasi du Euskal Herria Bilduk, o ze ondorio atera ditu orain arteko prozesuan eta horren aplikagarritasunean baita Euskal Herria dagokienen ere. Nik uste dut Kataluniaren ispiluak erakutsi diguna bereziki dela Espainiako estatua ez dela demokratikoa. 78an sortu zen erregimenaren azken helburua Espainiaren batasunari eustea dela, eta beraz herritarren iritzia, demokrazia, gauza guzti horiek horren menpe daudela, eta edozer gauza egiteko prest dagoela hori mantentzeko. Berdin dela, zein den erabakitze eskubidearen alde edo bide propioa egitearen alde erabiltzen den formula. Euskal Herrian esaten zen indarkeriari gabe edozer proiektu defenda zezakela edonork, Kataluniak demostratu du hori etzela egia. Beraiek bide paketxu eta zibikoak erabilita ere erantzun bera, errezeta bera jaso baitute. Beraiek askozaz ere aurrerago iritsi dira eta ondorioz ezagutu dituzte errezeta horren parte batzuk orain arte besteok ezagutu ez genituenak. Baina erantzuna berbera da. Espainiak formula berbera ematen dio Kataluniari zein Euskal Herriari, eta da, hemen ez daukazue herri bezala aurrera egiterik, eta hemen Espainiaren batasuna da lehen etxiko duguna, baita indarra erabiliz baldin bada ere, baita legea urratuz baldin bada ere, ze hortatik ere izan dugu hilabete hauetan. Nere ustez, Kataluniak jende asko ispiluaren aurrean jarri du. Euskal Herrian indarkeria tarteko ontzat ematen zuen hori, Katalunian ikusi du gauza bera dela eta ez dagoela ontzat ematerik, eta uste dut hori ikasgai garrantzitsua dela estatu osoarentzat. Ikasgaietan segita konstituzioaren reforma eta horri buruz hitz egiten da, eta lantalde bat edo ponentzi bat edo zabalik da, batzorde bat zabalik da kongresuan, ez dakit, bertara muturrik hurbildu duzun ala ez, eta horretik zer espero daiteken, ikusita bizkat zein den panorama, berezik Kataluniak ematen digun horretan, ez da, bereziki PSOE eta PP nolabait eskutik helduta konstituzionerako elegiteen bide horretan.
Bueno, hor bi ardaz daude, ez, batetik alderdiek duten jarrera eta bestetik proposamena bera, batzorde horren osaketak ekarri zuen proposamenak berak ezartzen dituen betoak eta mugak, ez? Betoa eta muga baldin bada, Espainiaren batasuna estadu osoak bakarrik hautsi dezake, beraz ez daukazu erabakitze eskubidea, nekez dago aurrera biderik horrelako formula batean. Nahi badute joango dira estadu federal batetara, baina ez estadu federal bat non lurralde ezberdinek, nazio ezberdinek, Euskal Herritarrok edo Katalanek erabaki ahal izango duten libreki nahi duten edo ez federazio horretako kide izan. Baizik eta estadu osoak erabakiko duena besteok federazio horretako kide izan behar dugula derrigorrez. Beraz, deitu autonomien estatua, deitu estadu federala, formulazioa eta muga berbera baldin bada, ez dago urratsik, makillaje hutsa dago. Irudipena daukatala ere, ez da horretara ere ez garela iritsiko, kongresuko batzorde hori horretara ere ez dela iritsiko, eta ez dela formularik emango. Eta emango balitza reformaren bat, inpresioa daukat atzera bueltan izango litzatekela, aspaldian bai PP-tik eta bai Ciudadanosetik bereziki esaten ari direlako autonomien estatua sortu zenean, hainbat eskuduntza autonomien esku utzita, horren ondorioak direla Katalunian dagoen independentzia gosea adibidez, eta hezkuntzaz aritu izan dira. Beraz, rezentralizaziorako eta involuziorako joera hori hain nabarmena den honetan, irudipena daukat Euskaldunok eta Katalanek ere bai, irabazi gutxi irabazi dezakegula eztabaida horretan eta akaso galdu ere bai. Eta zein da orduan estrategia Madrilgo Kongresuan esatetelako? Bueno, azalean ustea herri honek erabaki egin behar duela, nola egiten duen aurrera, gehiengoak sortu behar ditu horretarako, nabarmen, gehiengo sozial eta politikoak, eta bere bidea egin behar du. Alde bakartasuna eta aldebikotasuna esaten zenuen. Aldebikotasuna benetazkoa izateko bi alde egon behar dute hitz egiteko gogoz, eta elkarri berdinetik berdinera begiratzeko gogoz. Eta hori Espainiarekin gaur egun ezinezkoa da. Egoera horren aurrean alde bakartasunez ekitea Katalanek beraiek erabaki dute? Ez, egoerak behartu ditu horretara. Eta litekeena da Euskaldunak ere horretara behartuak egotea. Bueno, bide hori egiten dugun, bide hori zer den, nola formulatzen den, hori hemen erabaki behar dugu, gehiengoz erabaki behar dugu, eta eztabaida hori egin behar da eta ikusi behar da. Nik ez dut uste, itxaron daitekeenik beste 40 urte Espainian benetan zen demokratikoa nagusitu dadin itxaroten. Ez dut uste ez erronik aterako dugunik horretatik. Uste dut, berriro diot, gehiengoak artikulatu behar direla hemen eta gehiengo horiek erabaki behar dutela zer den herri honek nahi duena eta nola gauzatu nahi duen hori. Ze ez da soilik eskubide bat eskatzea, eskubide bat hala izan dadin gauzatu egin behar da, ni beti esaten dut. Gauzatzeko bideak izan behar ditu, beraz, herritarren gehiengoak nahi duenari bide emateko formulak bilatu beharko dira. 2018ko aurrekontuak izozuta dauzka momentu honetan Espainiako gobernuak eta prorrogan edo ari da, ezta, gobernu hori. Eusko Alderdi Jeltzaleak behin berriro esan du ez dagoela ez elkarrizketarik, ez Montorok adierazi duen inolako hizketarik ere, ez dakit alde horretik eta Kongresu mailan harremanik baduzuen Eusko Alderdi Jeltzalearekin eta ekimen honetan edo iharduera honetan bide paraleloan edo zebiltzaten. Guri publikoan esaten dutenetik aparte ez digute zer esaten, beraz hori da beraien ahotik dakigu egia da, beste informazio batzuk ere badaudela eta negoziazio mahai horretan esertzen diren beste alderdi batzuk bestelakorik esaten ari direla. Bueno, justu Koalizio Kanariako... Koalizio Kanariak eta Rajoik berak esan du martxoan aurkezteko asmoa dula aste honetan. Mariano Rajoik ez ditu presupuestoak aurkeztuko, ez badauka bermatua aterako dituela. Beraz, hori esaten ari direnako, edo hitz egiten ari dira, edo hitz egingo duten esperantza dauka. Nik gehien kezkatzen dagoena guzti honetatik da, esateak Kataluniako egoera baretzen denean orduan itzuliko gara. 4-5 hilabeteko epean, naiz eta kasurik onenean berriro ere Puigdemontek presidente izendatzea lortu eta gobernua osatzea lortu eta horrek Espainiaren autoritarismoa, Espainiaren ukazio eta imposizioa, errealitate hori eraldatuko balu bezala. Hori ez da eraldatuko 155 kenduta ere, edo Katalunia gobernua osatuta ere, hori baino sakonagoa da. Eta niretzat tristena da Eusko Alderdi Jeltzaleak ez ikustea sakontasun hori, eta pentsatzen jarraitzea, behin gauzak pixka bat baretzen direnean, badela aukera ona herri honentzat, Alderdi Popularrarekin aurrekontuak adosten jarraitzea. Niretzat hori da benetan sakonean eta larria dena, eta gobernua osatuta ere Katalunian ez dena begibistatik galdu behar, eta hor jarraituko duena, duela 8-10 hilabete aurrekontuak adostu zituztenean, mahai gainean zegoen bezalaxe. Egia da 155
oraindik ere gradu bat gehiago igo duela egoera, baino larritasuna abia puntuan dagoela esango nuke. 5 minutu horretarako, beraz solaskide hileku, noski, beraz, Garbine, eruzenetik. Bai, nik helduko diot zera erabakitze eskubidea edo gure edo Euskadi eta Euskal Herria, Euskadira mugatuko naiz, nola kokatu Espainian, naiz berdin dio zen nolako forma azkenean emate zaioen Espainiari edo mantentzen den autonomia estadu horren forma, edo emate zaion estatu federal itxura, edo, bueno, azkenean atxikimendu libre hori, edo nola gauzatu, esan dezu adostu egin behar direla formulak, zuk horri zenolako ibilbidea, zenolako aukera ikusten diozu, hemen bertan. Zuk ustezu posible izango dela legealdi honetan Euskadin badakit ez zaudela Eusko Legebiltzarrean, baino... jarraitzen dut. Badakit, hori ere bai. Zuk ikusten, emate aldiozu tankera hori posible izango dela. Posible izango dela adostea horretarako formula bat, legealdi honetan. Nik bi ustez berdin ditut. Bat da, matematikei begiratzen badiet besterik gabe, esango nuke, hori oso posible dela. Gehiengo oso zabal dagoelako, hitzez behintzat, eta fiatuko naiz hitz horretaz, erabakitze eskubidearen alde dagoela esaten duenetik. Baina aldi berean beste zantzu batzuk ikusten ditut. Batetik eztabaida atzeratzeko nahi bat, bestetik beto batzuk ezartzeko nahi bat, eta bestetik gehiengo horiek oso gaur egun esaten den bezala transversalak izan behar dutela defendatze bat. Eta horrekin ez dakit esan nahi den erabakitze eskubidearen alde ez daudenak ere ekarri behar ditugula, eta hortaz erabakitze eskubidea kanpoan geratuko dela. Momentuz lortu da ponentzia horretan erabakitze eskubidearen gaia kanpoan ez geratzea. Eta beraz garrantzitsua den oinarria hitz egitea. Ze oinarria ez badezu sendo ezartzen, txikikeri eta zaritu zaitezke, baina oinarria hori izango den edo ez da. Eta momentuz hori lortu da, baina horrek ez digu bermatzen azken akordioan hori egongo denik. Hala ez bada, ez da ona izango herri honentzat Euskal Herria Bilduren iritzirako. Ze gero, gehiengoz erabaki dezakegu nahi deguna. Izan nahi dugun estadu propio bat edo ez, baina gure erabakia beste batzuk ez badute respetatuko, hori oinarri hori ez badugu finkatzen, ez dugu lortuko aurrera egitea inolaz ere. Beraz, uste dut matematikek baietz esaten didatela, baina ikusten ari naizen eztabaidaren zantzuek inkognita edo galdera ikur gehiago uzten dizkidate. Laste jakingo dugu. Fernando. Bai, Egunon, Fernando. Bai, begira, galdera bat eginiko nizuke. Zu parlamentari zaituen indar politikoak biltzen ditu beste indar politiko batzuk ez, eta horiek tradizio desberdinak izan du dituzte Madrileko instituzioetan izan duten parte hartzeari begira, ez? Bai. Zu hor diputatu zauden neurrian, ze balantze egingo zenuke lehenengo Amaiurrek hartu zuen lekuko hori, ez? Eta gero EH Bilduk aurrera eramaten duen lan hortaz. Edo beste modu batez galdetuko nizuke. Ze esango zenioke Madrileko instituzioetara joateak pena merezi ez duen, esaten duen independentista horri? Bueno, nik esango nioke batetik Madrilen gure ahotsa zuzenean entzutea eta kasu hontan Euzko Alderdi Jeltzalea ez izatea herri honen ahots bakarra Madrilen garrantzitsua dela. Bestela, nekez entzungo lukete Madrilen zergaitik kupoaren eta kontzertuaren inguruan egintzen akordioa etzen esaten zitzaigun bezain ona. Eta beraz horretarako balio du. Kataluniako auzian adibidez erabakitze eskubide ardatz egonda eta bientzat gertatzen ari dena, bai katalanentzat eta bai guretzat hain ispilu importantea izan da, hain justu ere horren inguruan planteatu beharrekoak garbi planteatuko dituen indar bat garelako, eta independentzia edo estatu propioa amets dugun hontan hain justu ere aukera horri gauza guztien aurretik daukan garrantzia ematen diotenak gu garelako. Baina hori aldi berean egiten dugu, eta hori katalanak konturatu dira azken hilabete hauetan, eta guri begiratzen digute eta esaten digute orain ulertzen dugu zuen portaera Madrilen. Aldi berean hori, Espainiako alderdi bat ez bagina bezala. Arituz, ondo neurtuz zeintzuk diren Euskal Herritarrontzat gure ustetan intereseko diren puntuak eta indarra jarri behar dugun tokiak, ura ez da gure politikarako eskenateki nagusia, hori beti esaten dugu, eta beraz hortan neurria jarrez, guk ez dugu, beti esaten dugu Espainiar herritarren ongizatea hobetuko duten legeak beti babestuko ditugula Madrilen, baina ez da gure egiteko nagusia Madrilen legeak egitea edo estatu mailako legedia hobetzea.
muga hori, eta parte hartze ez normalizatua ditzen diogu hori katalanak ere azken bolara honetan egiten ari dira, ohartu dira benetan indar independentista bat izatekotan, zure herriaren alde egitekotan, Madrilen egon behar dala, baina nola egon jakin behar dala. Eta nik uste dute, Amaiurrek aurretik eta Euskal Herria Bilduk ondoren, horri nolabaiten neurri hartzen jakin duela, alderdi bakarra da hori egiten duena. Orain dela gutxi arte, baina alderdi katalanak erroze bereziki ari dira pixka bat horretan. Baina nolabait ere, nik esango nioke jendeari jakin behar dairela tresna guztiak erabiltzen, baina importantea dela jakitea non zauden eta zertarako den tresna hori, eta ez nahasten Euskal Herriko instituzioak eta Madrilgoak. Aldea handia delako guretzat behintzat eta gure ikuspegi politikoarentzat. Ez da hori zen galdera, Bai. Galdera bat komentatu dute ez, eta Felipe Seigarrenak, eta mundu guztiak Kataluniatik badagola zerikasia, eta dana ez, zuk ere okerrespanago esan duzu, status horrentzat ere badagola zerikasia, eta lehen komentatu dugu Euskal Herrian indarkeriarekin etzegoela zer egiterik edo hitz egiterik, eta indarkeriarik gabe aukera guztia zeudela garatzeko prozesu politiko guztiak, eta dana Katalunian hori benetakoa ez zela frogatu da. Horren hori ikusita hemen nolabaiteko etxipena edo ez dakit esperantzako leioa esaten den moduan edo oso leio zabala usten digun Katalunian gertatu denetik zer ikasi beharko lukete bai Euskal Herritarrek bai Euskal erakundek geroari begira, ez? Gure, proiektu hori edo bintzate komun hori aurrera eramateko. Nik uste lehenengo gauza nahi izatera gauzak aldatu daitezkela. Eta urratsak egin daitezkela. Nik uste Kataluniak hori demostratu duela hilabete hauetan. Askotan, eta alor askotan gertatzen da, saiatzen dira gu konbentzitzen gauzak dauden moduan egon behar dutela. Arlo guztietan, ekonomikoan, politikoan, mundu horrela dela, ez dagoela alternatibarik. Gauza guztietan daude alternatiba bat baino gehiago. Eta katalanek demostratu dute batasunarekin, erabakimenarekin, eta herriaren babesarekin gauzak aldatu daitezkela. Eta uste dut, 3 elementu horiek Euskal Herrirako ere oso garrantzitsuak direla, eta errepikatu ingo ditut. Batasuna, erabakimena eta herriaren babesa. Eta uste dut hori gero formulazio oso ezberdina izango du Euskal Herrian. Ze bi herrik nekez egiten dute prozesu berbera. Baina ardatz horiek izango dituen prozesu bat egin dezakeela eta gauzak aldatu ditzakeela, nik garbi daukat. Eta ez dut uste Kataluniakoak agerian utzi duen horrek etxipen eraman behar gaituenik. Konstatazio bat gehiago da, eta bidea guk egin behar dugula konbentzitzeko bultzada bat gehiago izan beharko lukenik, behin esan nion Mariano Rajoyri. Zuek esaten dezutenean demokrazian, hitza ahoa betetzen baizaie hitz horrekin, eta indarkeriari gabe edozer gauza defendatu daitekela, esaten ari zaretena da independentista izan gaitezkela intimidadean. Esan dezakegula independentista garela, baina inoiz ez dugula biderik izango independentzia lortzeko. Hori ukatzen dizunaren aurrean, guri dagokigu, herri bezala, independentziarako hala nahi badu gehiengoak, baina gutxienez erabakitzeko bide hori gukurratzea. Eta uste dut hori Kataluniak agerian utzi duela. Eta bia puntura joango naiz. Gauzak aldatzea posible da. Kataluniak erakutsi digu, inor iritsi eztan puntura iritsi da. Oraindik seguruna prozesu luzea eta arantzatsua izango dute, baina urratsa handiak egin dituztela ere ez da zalantzarik. Amarrak ondo gota dauzkagu, baina hala ere eta adingabeak egunotako izpide badugu, adingabeen jarduera eta norabidea eta gaizkiletza eta hilketa kondutan nahasita gainera asfaltionetan egunotan. Egoera horretan eta parlamentari bezala eta kongresuko begirada hartatik edo legeak momentutan aldatu beharko dira, eraldatu beharko dira, goldea sartu beharko da, zer da inbarko lukena legegile batek? Begira, duela ez asko, egon zen lege bat, eta abstenitu ginen bakarrak Euskal Herria Bildukoak izan ginen Madrilen. Eta zen, kotxegidari batek bizikletan doan pertsona bat harrapatzen duenean neurriak legea gogortzea. Eta bakarrik pentsatzen zen zigorrak areagotzearekin. Eta guk esan genuen, nekez horrek bakarrik konponduko duela ezer, ezpada, hezkuntzan, sensibilizazioan, beste atal batzutan ere urratsak ematen. Eta inpresioa daukat Otxarkoagarekin eta Bilbon azken aldian gertatu denarekin gauza bera egiten ari dela, ez? Fokoa jartzen da, polizia gehiago, berez ez ditugu ratio makala gerri hontan, eta nolabait ere arlo horretatik dauden neurriak. Eta ez diogu begiratzen sakonekoari, ez? Zen murrizketa izan diren, kale hezitzaileen kontuetan, beste gizarte alor batzutan, Otxarkoaga bezalako auzo batean, non lehengo unean gure kide den Carlos Renedok esaten zuen, bertan bizi delako esaten zigun, hain justu ere, arazo gehien duen auzoen artean ez dagoela Otxarkoaga.
arazo gutxien dituenen artean dagoela. Baina bai duela beste arazo bat. Eta da, jende asko prekaritatean bizi dena, oso errekurso gutxirekin, eta beste modu batetako laguntzak behar dituena, benetan sentituko badute gazte horiek badaukatela aukera bat etorkizunean, ez? Eta uste dut, beti jartzen dugula azentua gehiago zigortze horretan, legeak aldatze horretan, baino bide penalean, eta ez dugula gizarte mailan egin behar dugun, eta hezkuntzan eta egin behar dugun alorrean jartzen azentua. Eta uste dut, besteak kendu gabe, hau benetan garrantzitsuena dela, eta hortan jarri beharko genukela. Beti bezala, axalekoan gehatzen geha eta ez geha sakonekora joaten da. Horrela egiten dugu arlo askotan. Beraz, litekeena da horrelako zerbait planteatuko balitz Madrilen berriro ere Euskal Herria Bildu izatea abstenituko dena, abstentzioa diot, ez dagoelako gaizki pentsatzean nola zigortu behar diren portaera horiek, baina soilik zigorrarekin ez dugulako realitatea aldatzen. Apuntoen ekibukatu beharra, jarretuko genuke izaten beti bezala Marian, baina ala beharrez. Bera eskerrik asko, zuei, laster arte, ununa izan. Eta zuekin belaxena, orain albisteak Amane Ibañez.